Euskadiko txapelduna, enegarren lasterketa irabazita ja, imaginatzet konten gaur medallot berezia zalako. Bai, beti egiten du ilusioa Euskadiko txapelketa bat irabaztea. Zer moduz junda gaurkoa? Nahiko gogorra, ez nuen espero hain gogorra izatea, baina azkenian dagoena dago eta topera joan behar zara beti, así que, gustora. Gaur oso askarra zen, eta olatz egun osoan zehar nahiko hurbil izan dezu beste batzuetan baino hurbilago. Bai, hori da, azkenian denbora irekitzea zen nire plana beti bezala, eta, kostatu zait, baina azkenean lortu dut eta ja metaraino. Zorionak, Paula. Eskerrik asko.